gazte senior emakumin mailako sarixe eta Bizkaiko Treineriako ligako sarixe ondarrutzako da, ondarruko neskantzako. Osea que ondarruko neskak hortxe dana emagotze, Zunbeltz ondarruko alkatik eurai sarixe hien neskak. Hoixe, beti bitze zuen barrelenante horreaz, ia argazki bat. Hortxe gaudeteko, gazte senior mailako, emakumin Bizkaiko Treineriako ligako sarixe, ondarruai, izan ostea, Bizkaiko Treineriako ligako txapelduna egongo gazte mailako. Eta irabazi, Portugalete, presidentin eskutik, zegoen sarixe, Bizkaiko Treineria ligako garaile irabazle modun. Gazte maila, Portugalete. Kolorea, zeman usu gaur ez da. Eta Borja Rodrigo eskutik, Federazioiko presidentin eskutik, sarixe Portugalete. Campeón de la Liga Vizcaína de Treinerias, categoría juvenil, Portugalete. Eta ligako Bizkaiko Treineria txapelketako sarixe Morostin. Gaurko sarixeak banatzea pasakoaz. Eta hor, Lorea, Zunbeltz eta Unai Gartin banatuko da ez. Bizkaiko txapelketako hirugarren puesto, Portugalete. Portugalete, tercer puesto del campeonato de Vizcaya. Esas medallas bien merecidas en manos de Lorea Bilbao, diputada de Euskera y de Cultura de la Diputación Foral de Vizcaya. Zunbeltz venía Launeta, alcalde de Ondarroa, y de Unai, concejal de Deportes. Portugalete Bizkaiko txapelketako hirugarren puestun. Eta hortxe, medalla ipinitxe lepo gainin. Bueno, eta Bizkaiko txapelketako bigarren puestu zeinentzako izan da gaur. Deustu, ia deustu. Listo beno, beti gazte baina gabiz. Bigarren, gaur deustu. Eta hortxe. Ondo gogoratu uste, Unai Barrenetxea dala, ez da Unai? Unai Barrenetxea, Zunbeltz Honetan eta Lorea Bilbao, hortxe hirurak, hiruta, sarixak emoten, bigarren puestu gaur, eustu. Ondo dana jarritxe, emoten dut bakotxa beran leku bakile, batzuko txan, besti behian, oso ondo eta borjabe. Listo dales. Venga, gora getike, Kaiku! Kaiku! Bizkaiko txapelketako txapeldune. Eta hor, Txalo Martin, Kaiku gora. Eta hortxe dabiz, Kaiku, oso ondo, jaso danok, berezitzeko medalli. Egin bigarren egidako ebe, unos arriba, otros abajo. Es lo que toca, para que todos podáis entrar en la foto. Porque si no... Eta hortxe. Gaur Bizkaiko txapelketako txapeldunai. Bandera eder bat, emoten Lorea Bilbao Ibarra. Bizkaiko Foru Aldundiko Euskera eta Kulturako Diputadikana Astillo bai, aixi bat eta baritzen dute. Bira dara batean, hori oso Kaiku. Eskibizionak darroi. Bonita foto de familia. La bandera que se vea
senior mailako sarixak emoten zartuko baz, Mixe Bitxarti, Ixuko tontu gondo jundiz, eta emondako datuk horretxetik. Zierbena, Delokaitu, Bernio, Ondarru eta Mundaka. Senior mailako Bizkaiko Bateligako garaiki, Ondarru, Ondarrutarra, hori, Treineri, batela esan dut, ze bate, Treineri, fundamentu. Bizkaiko Treineria ligako garaiki, Ondarru, gaina etxin, mutilak. Eta Ondarruai, Zumbeltz bedia launeta, Inigo, gara ikurri gautxe, gaitza, Zoitxonak eta dut Ondarru, ondo. Zuen gurasu betirako gordeko nago larga zixe. Osea, garpeio nahi bini gabe. Venga, holatxe, nola, guapo zitzera nola. Hau, Ondarru, gai duxe. Haupa, ru, Ondarru. Eta Bizkaiko txapelketan ze pasada. Pasada nada. Hirugarren, unekun. Bernio geratu dara. Bernio, nondik zabizte. Venga, Bernio tarrak. Pare bat Ondarru tarrea sortartin. Oso, Bernio Betxano. Hortxe, hirugarren hau. Bernio. Gogoratu Bernio dinda bendokoari. 14 minutu, 49 segundu, eta 54 euruneko. Eta hortxe, sarixak banatzen. Oso ondo Bernio, batxalo bat seguentzako, Eta argazki polizia hortxe. Ondarru, egoixe, kolumba kontuz buru asko bai doixe. Bigarren lekun, gaur, Ondarrun, Bizkaiko Treineria txapelketan. Kaiku! Ia Kaiku! Animo Ondarrura! Eta Kaiku, Auta Bernio, eta ru, Ondarru! Eta hor zelabiz. Arzo bagau, sari banagete. Zunai balea gaur, ondo gozatu eta ondo zati etxea. Bigarren Kaiku eta berakin da bintemporide, 14 minutu, 37 segundu, eta 89 euruneko. Eta hortxe, Kaiku, hoxe aurreratu, argitxasunea, eta argazki eder bat hortxe. Hau Kaiku txapeldune, gau, senior mailan, Zirbena, Ia Zirbena modellak. Hoxe, gora modellak. Danok denezitxe eta gau, Zirbena, besti baino gehiago itxan da. Zirbenen denpori, 14 minutu, 37 segundu, eta 61 euruneko. Euruneko gizan dizor, lehenengute bigarrenan hartin. Zuzen. Eta hortxe ja medaiak eta dominak eta jasota gero. Ia banderi azkatzen dugun hortik. Eta Lorea Bilbao Ibarra. Bizkaiko Foru Aldundiko Hezkuntza eta Kultura Diputadien eskutik. Hortxe gau, Zierbenai. Oso handiak, azendu bai. Oso menaxitzako aurko bandera. Gogoratu Zirbena txapeldun. Bigarren Kaiku eta hirugarren Bernio izan bizera dago. Bizkaiko Treineria txapelketa honetan.
pasando. Venga, chanda. Van a pasarse. Eta banderia zontokaten da, argazki poli bat. Eta eskerrik asko gaur Ondarrueko errezari guztioi. Berton ospatu Bizkaiko Treineria txapelketik.